Honei igual eskatuko zioten. Ono zioten. Hurrengo astelehenera. Ez, honi ez eskau. Eki? Finala ikustea. Entrega para ver. Ez, gratis du. Ez. Gratis du. Gratis da. Arantzak esan ditu gratis. No! Arantza. Ay, el día. Alex, hau ere ez eskau para propuesta Nik igual zaiak zen. Muñekera! Este buka partidua. Oain ostea, Muñekera! A ver, Arantz. Gero dugu zuen mendiak. Zasan dizu. Este daiko da. Lotela oan. Baina bidez, nik esan dut. Nik esango zio. Nik pena, ja esan zio. Otzi, baina eskerren nik esan ditu nizien hau dutela. Nik ikusi barren etxean. Bai, nik ikusi. Nik esan dut, hoi barren etxe. Nik esan zio. Joditu guztia. Nahi voltea ez da muñekera. Muñekera itu berdin gaitu. Ez ditut berdinak. Sí, pertsona igual dute muñekera itu profesional ditu. Lau da. Baina urdinak hobetu. Arantzak ez. Venga, Barrenetxea! Gauza bat. Gelak, energia berriz. Hola, txipatu itea, no? Bai. Hamabostea, ni etorriko. Finalaek. Baina hurrengokon bai, finalaek. Etorri berde. Albaek etorri berde finalaek. Alex Garri, futbolan kotxe bat eta zuen dio estate. Ez, digatu, dana kotxe baten. Dana keleik, zazpi plaza zure. Baina ez Ona izan du. Ona?
zuri ematen baizu bi aste ite deu zen nahi tokatzen, zeba nik be bai esan dut. Bai, bai, honek, etxea. Gai entziko matarin honek. Ona!
ondo ari zarela, venga. Sake hori.
Kaixo. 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 Chaval, decía la Pedro que bizitiko da. Zateko kaixo. Kaixo. Kaixo berreuna. Fuerte,
Xamarrak imetzentzako hau, handi Ari bat, eka? Betera gontzen gado zorro. Ai, torturi. Sartu du, zuek jantzi. Baina ez diet ematen hau. Hau ez da ondo. Hau ez da ondo. Mestarrekin ez da?
zortzi bat, eta bost eta eraman hori. Beha nekela egin da nire eraman hori, zeigarren mailako. Zaila, hartu daiteke, esan dio, bai, ditut. Manol, klabe. Antza, fiesta. Gaina,